Bai, Kilometroa Kultur Elkartea eta Gipuzkoako ikastolok beti eduki dugu presente gure ekinbidean, eta gure jardunean herrigintzako eragileek parte hartu behar dutela. Eta garai hauetan gainera, pandemia garai honetan, etorri zaigun gaixotasun honekin ezarri dizkiguten neurri eta protokolo zorrotzekin azaleratu dira, ikusten genituen hainbat edo somatzen genituen hainbat sintoma, bai? Eta ikusten dugu inoiz baino beharrezkoagoa denon arteko elkarlana, denon arteko zaintza kolektiboa, esaten asko entzun dena garai hauetan, eta herri hau aurrera atera nahi badugu, ikastolen mugimenduan garbi daukagu denok batera egin beharko dugula. Mintzolarentzako pozgarria da gaurkoa bezalako ekimenak aurkeztea eta Kilometroa Kultur Elkartetik jasotako proposamena jasotzea eta ikustea ikerketa egitasmo hau aurrera doala. Izan ere gure egiteko nagusia ikerketa sustatzea eta ikerketak ezagutzera ematea da. Sinisten dugulako ikerketa beharrezkoa dela bai ezagutzan bertan sakontzeko eta bai ikertzen den arlo horretan hobekuntzak proposatzeko ere eta hobekuntza proposamen horiek planifikatzeko. Eta gaur saritzen den ikerketak bete-betean erantzuten die gure ikerketa helburuei, izan ere ahozkotasuna lantzen du, zirtoaren tradizioa ikertuz eta gero tradizio hori hezkuntzako esparruan aplikatuz. Orduan eskerrak eman nahiko genizkieke bai ikerketa hau bultzatzen duten erakundei eta baita ikerlariei ere noski. Eta espero dugu gaurko bezalako ekimenek bide horri berriak zabaltzea etorkizuneko ikerketa gehiagorako. Zubimuxu ikastolatikan argi geneukan kilometroakek hainbat balio landu behar zitula. Euskaltzaletasuna, kultura, herrigintza eta Pello Mari Otañok balio horiek beregan hartzen ditu. Horregatik, beka hau sortzea erabaki genuen, kilometroak ere onura sozialeko proiektu bat ere badelako. Herritik eta herriarentzat sortzen delako. Kilometroak bailara honetatik joango da, baina bailaran proiektu bat, onura bat utzi behar genduela garbi genuen. Hori izan zen beka sortzeko arrazoia. Bueno, Hernandorena zizurkilgo kultur elkarte bada, eta gure egitekoen nagusienetako bat, edo behintzat garrantzia handikoa da, Otañoren oroimena, memoria, gordetzea, zabaltzea, gizarteratzea gaurko munduan. Ari hortan, poz handiz hartu genuen, Otañoren figura oso garrantzitsu izango zala aurtengo kilometroaken. Eta gainera gogoratuz, justu Otañoren familiak izendatu gaituela bere memoriaren oinordeko bezala, guretzat ohore bat izan da parte hartzea proiektu honetan. Guretzat ohore bat izan da kilometroak ekimen honetan gure aportazioa eta gure laguntza txikia eskaintzea. Guretzat benetan pozik egoteko kontua da, guretzat. Arituzek beka hontara aurkeztuz ikertu nahi duena da batetik Gaiztondoko zirto tradizioa, zirto ezagunenak bildu eta bide batez norenak ziren ere ikertu nahi genuke, eta bestetik zirtoak bertsolaritzaren irakaskuntza prozesuan leku bat izan lezakeen edo ez. Azken finean bertsolaritzaren irakaskuntza prozesua aspalditik ari gara ikertzen eragile desberdinak, eta besteak beste umek daukaten gabezietako bat izaten da esaldi errimatuak egiten ez dakitela, baldin eta euskeraren menperakuntza handirik ez badute behintzat, eta saiatu nahi genuke zirtoaren bidez aurrek ere horretan ikas dezaten eta bide batez euskeraren umorea eta adierazkortasuna ere balioan jar dezaten.